1885ean, hau 13garrena urriko hilian, Martinitze berriko altzi barrenian, atiak jo nituen ongi ilunian, baita ireki ere borondate onian. Istimatu ninduten konde bat bezala, silan eseri eta apaldu nezala, konformatu ziraden familian ala, nagusia eta biok ez zinen ginala, berari sartu nion petxutik puñala. Goitikan saltatu zan herio igesi, nik handik halakori ez zuen merezi. Alabak zuen nian aita hala ikusi, apaizaren eskaka bertatik zan hasi. Aizkora triste batez nion buru hautsi. 23 urteko neskatxa gaztia, ez zen bada lastima hala tratatzia. Aizkora triste batez muinak saltatzia, ez da milagro izain ni laster galtzia. Aixa merezi nuen bertan urkatzia. Ikusi zitunian senarra eta alaba, Katalina gaxuak aiuran negarra, ez bazuen jarri nahi bestiak bezala, dirua nun zeguan esan beriala, ongi banekiela dirurik ez zala. Santo Kristo zurekin konfesan nadian, zer obra egin nuen nik Katalunian, Leridan pasai eta Hurbilen herrian, 5 lagun bizi ziran beren familian, guziak nituen gabaren erdian. Gorputzeko ikara, animako lotsa, zeren egin ditudan 14 heriotza. Aditu ezkeroztik diruaren hotsa, bidean aterata botatzeko boltsa, aterako niola bestela bihotza. Lenguan izan du zait anaia gaztia, lastima egiten zuen nere ikustia. Ai zer nola ote didan aita matristiak, nitaz eskarmentatu balitez bestiak, ni ere izutzen hau biziak entziak. Ai zer nola ote didan aita matristiak, nitaz eskarmentatu balitez bestiak, ni ere izutzen hau biziak entziak.